Hoy mi prima me Poco va a durar, Es una peluquería esta mañana, ya me habéis engañado. Hola, jóvenes, buenos días. Con la Machi también, que la Machi... ¡Tú, calla! La Machi también es muy joven, eso. Muy bien. Coge Indarra con esto, de Segovia. Mira qué cosas más ricas traemos aquí. Bueno. Y ahí solito. Oye, ahora cuando se comienza la pastilla... Sonríe. A la cámara, ¿eh? Claro, coño, sonríe, qué guapo. Eso. Eso es criollo, el gallego, blanco, que no lleva picante ni nada. Afrutado. Chicos, me apetece probar. De probar no cobramos. Es blanco. Claro que sí, hombre. Papá, ¿qué probar? Caballero, necesito. Velo. Se televisión por futuro. Bueno, hemen karrikirikoak euskerazko liburuak eta saltzen, ze gehiago saltzen duzue? Orain, saltzen duguna da, bat bertakoa delako, Jon Barberenaren liburua, Iruñako udaletxeko saria irabazioa da, atera berria, ekarri du bereziki. Eta bestea, Patxi Larrionen feriatzaileak liburua, da ferian ontarako ikusiko proposa dela, eta gero, Jon Saiz eta José Razenarrek eta duten liburu berria. Liburu berri hauek dira liburutan gehi duguna. Eta horren liburua, hortik handik, alegintzen gara kalitatezko liburuak ekartzen, datozen benalaldi merezi dutelako liburu edorak eta euskeraz, hori. Pero musika ere, musika, betxi dena ere ongi doa, atera duena, hola xo. Eta gero, Galaindu gara ere, baiarako jentearen gauzak ere ekartzen.
Lo que vamos a tener. Bueno, Maria Angeles, beti bezala lore zinguratu ikusten datzugu, zuretako ez da jai egunik, ez? Ez gaur, ez gaur ez bihar, bueno, badakizu gomendizandetako pres gara. Lanean eta gero gauetan ere bai gauzak lore sortak egiten. Bueno, zer da gehien saltzen dena egunoketan? Bueno, zaindatu da honi, egiten dugu lore moztuak, orain da aukera, pues, landarekin egiten dugu zentroak ere bai, desberdinak, landare desberdinekin. Eta sartzen dire ongi. Pues arroxa, krisantemoekin, arroxa bakarrak, ziklamena, pues gauza bainon desberdinak, Orai 55 eta 56 urte hasi nitzelaik, gladiolok eta gravera sartzen nuen, eta orai ez, badugu auniz aukera. Bueno, koloretan eta gustuetan aukera zainatu da unditz. Pues koloreak ematen dugu biziak, bizitzeko pixkat gauza, horiak edo xuriak edo arrosa, dena kolore eta mezklak ere baiten dugu. Bale, eta prezioetan ere, denetaik, bada, pues, 12 euro bauzu krisantemo animale bat, eta gero, pues, zentroak badire desberdinak, 4 edo 5 prezioan dugu, erraten dugunak bariauz, eta gero, pues, denetaik, eta lore landari txikiak ere bai bat dugu. Bueno, eta kusten dugu itentuzule zentro polit hauek, ze lana, ez? Baino maite dut eta gustura egiten dut. Zure gustuan arabera edo galdetzen diozu pixka bezeroa izen nahi duen? Ni suertea dut, jendea usten nau nire gustura egitea. Gehienek, gero ematen dugu aukera klientea jabertzen nahi duen. Bueno, ongi da, ongi saldu dezazula. Esker mire zoi eta pastu egun eder bat. Amartani eginak erdik gara, baina bueno. Bueno, gusten dugu hemen postu hontan zauztela eta ez dakit amak edo zuk egin dituzu nolako eskulan politak. Bai, hauak amak egina, azkenin dire gantxilloko betiko gantxillo, pues bueno, gaur egun aldatu dire, eta bueno, erdizka ni hauek egina eta berriz amak egina. Hemen nik egina, koiarek edo zerbait eta hau dire postelana fria. Hauko, bueno, moda jarri da, así que, bueno, diferenti. Kursillo bat egitera, así que, bueno. ¡Así está aquí! Bueno, Juan Ángel, zer da Malmo? Pues Malmo da estudio bat, diseinu eta ilustratzeko estudio bat, egiten dugu enkargoak eta hola, baina gero egiten dugu gure produktuak, gure diseinuak eta gauzek. Eta gaur aprobetxatu dugu feria baita, atratzeko egin genuen aspaldi proiektu bat TNM, Todas Nuestras Madres, zen, pues kamisetan marka bat, eskutze egindakoak, dena desberdinak, eta aprobetxatu dugu aurten, pixkat amaiera bat edo bukaera bat izteko proiektua, eta saldu ditugu denak 10 eurotan hola izteko proiektua modu on batean, eta hemen gomendatzen dugu jendeari etortzeko, eta egongo gara gaur eta bihar goizean, eta hori da dena, Malmo berez estudio bezala, egiten duguna azkenean da, produktu edo diseinozko gauzek, baina beti arima galdua gabe, eta hori saiatzen gara. Batzutan ezin da, baina azkenean da gauza batzun komertziala, ezain komertzialak, eta gero egiten dugula da, baita hemengo kultura da, hemengo itura baita nahaztu komplejo da. Eta egiten dugu kamiseta abarkekin edo lako.
Usten dugu arras sartu eduzuela baita Elizondoko burua hundien. Baita, fijo, digo, kasi azten zait. Baita, egin genuen gure ikuspuntutik, edo gure estilokin burua hundiek. Eta, dagoaz bat, aurre gehien bate dutela pila bat. Eta, gure ideia da, orain azaroan buelta bat ematea horri, igual erraldoiak egitea, daukagu ideia pila bat buruen, oinikan ez dakigu zer egingo dugun, eta baita aprobetxatu dugu, daukagu buruan den produktu guzti horiek, baita prezio berexietan izateko hemen postuen. Beti jorrala itxea atozen da. Gero arte. Tarbizutik unet, ardi gazna saltzera? Alatorria, eskera saltzen dugu. Bueno, ze gazna duzu, Ardik. Ardien gazna eta ze, sakanaldean eta... Sakanaldean, baita. Hau, gazta zarra, esaten da hori. Gazna zarra, gero hau zer da, keztatu edo? Hau txeaztua. Bai. Normala, tunaren normala. Bueno, mamen, ikusten datzugu hemen lan talan, egun hauek berexiak dira lanerako? Bueno, desberdinak eta guri ezagutzeko jendeak ongi etortzen dira egunok. Bueno, jende hau nitzutartzen da arropa erostera eta ikustera feria egunean edo? Feria eguna beti kanpoko dira, kalean dako. Baina jende hau nitzutartzen da dendetara eta saltzean dute asko eta erosi ere bai. Urbiltzen da jendea Elizondora eta azkenean baten bat ere jende gehiago sartuko da. Hori da, eta bai, ongi dago, zertaz sortzen da kanpoko jende handiz eta guretzako ongi ere. Bueno, eta kalidadea ere salduko duzu hemen, ez? Nabaritzen da, beti desberdina gara. Pixko jotzen da, zizitzeko sobera. Feriatu izu zerbait? Bai, ikusi dugu animaliek. Animaliek usitu ze? Bai. Baina erosi zerbait, bai edo ez? Oinik enez? Gero. Lebizko ikusten, eta gero aukeratzeko hobe, ez? Bai. Bueno, baduzu paga taula edo ez? Bai. Bale. Ama txikintorri zate bazta ere, Aio. Bueno, gerarte.
Bueno, eta zuek ere ferietan lanian. Bai, beti bizala, saiatzen gara lanean itzera. Bueno, nabarire jende gehiago ibiltzen dela edo egunoketan? Bai, gaur eta bihar kanpoko jendia honitz ibiltzen da. Ikuste hemenpin bai, erosten ez dakit, ikuste hemenpin bai. Osea, saldu ez dakizu gehiago saltzen den edo? Igualtxo. Gehiago pikatuko du jendiak, ez? Bai, gehiena da kanpoko jendia saltzen duguna. Saltzen dugun pixarra kanpoko jendia saltzen dugula, hori bai. Bai, bertzek ere badakite hemen zauztela urte guzti eta orduen... Bai, ja jendia feritan ez da lehenengo bizala tortzen erostera, baina jendiak erosten du behar du nikan. Gaurko egunin tortzen da, jendia egun pasa erostera minio gehiago. Se puede ir por otro lado. Las inversiones como antes, de verdad. Bueno, pueden hacer Bueno, Lourdes, zango eta Katxalingorren gaude, feria gunean ze jende gehiago ibiltzen da, nola ibiltzen zate, gehiago saltzaizue edo? Hombre, bueno, beti normalia baino gehiago bai, ez? Baina, bueno, jendea feriara heldu da, jendea dendetan ez da bin sobera. Beti kanpotik heldu direnak eta beti badute aukera ere zautzeko hemengo dendak, ez? Baina, bueno. Eta bertakoak ere badakigu hemen zauztela urte guztia, orduan. Bai da, bai, hemen gaudela eta hemen segituko dule. No, la jefa, bueno, la subjefa. Más perchas así únicas, sí. Bueno, gusten dugu ikastolakoek tombola bat duzuela, ze arrakasta, ez? Bai, ez genuen espero olako jendeei, dira goitzit horri behi, irekigu ameka galdera, eta hemen daudeia hor guztie bere opariekin, eta ez dakit, atxaldako zerbait egitituko zaigun, edo jakitu zuzne. Bueno, zer dire, sari zuzenak? Bai, badie zuzenak, eta beti dena dago zaitu, Eta gero, beste, hemen justu bezala, karteko gortzi da mai boleto, eta dire opari Opari polite, nondik lortutu zu hainbertze sari? Bueno, hau dena oparitu dago arrantza zehaurrize, eta, bueno, hola hemen sosakio opariten, eta esketu behar dugula bera. Bueno, ongi saldu, Eskemile. eta jendea mugi da hiela mendik. Eskemile, pastu dugu. Bueno, Sagrario eta Goreti, hemen kusten datzuegu gazna saltzen. Bai, hemen gaude. Ze gazna da eta norendako da diru hau? Bueno, ze gazna argi gazta da eta diru hau da azpatzen dago. Azpatzek badu gaznategi bet Roncesvallezen eta urten egin dute proba. Nahi dute torri dire, proba egiteko, ja jendea ikustatzen zaion edo, ez? Eta zer da, ardi gazna? Ardi gazta, bai. Sí, por aquí sería, ¿no? Ya sé,
quisiera, ¿no? ¿Ay? Sí, ya mantendré. Es la autónoma. No mires vos. Bueno, Urki, saltzen da ez poliki edo nola? Inberko da, gaurko gunekin, zerbait ere. Ez dakit, tokatzen da, baina, bueno, oinik ere goize eta un musiko bat dugu hemen, eta bier ere bai. Bier salduko da, ez? A ber, hola eixo. Bueno, hementxe nola daie egoitza? Bueno, orain hasi da pixka bat flojo, baina gero gehiago etorriko da, espero dut. Hemen zauzte urte guztia, baina egun hau berezia izan dez, kanpotarrek eta gehien bat ikusteko. Bai, gaur batez ere Euskal Herriko jendea. Bihar ja kanpotarra gehiago egongo dira. Zer modu? Sartu zerbait, eta gero, denbora luze egon behar baldin bada ibili gabe, likor seko bat. Baina hori ja... Eta ez da iritsiko etxera. Bueno, ze saltzen duzu hemen? Hemen denetari. Saltzen ditugu bizikletendako gauzak, saltzen ditugu zatuak, bizikletan eramateko, edo motxilak, kamisetak, eskularruak, pumpak, bueno, bizikleten munduko gauzak eta ferak. Eta hor ikusten dugu bigarren eskua batzen duela. Bigarren eskukoak dire edo ez? Bigarren eskua dendakoak dira. Bigarren eskua Carmen Karrikan, Iruñan, hangoak dira. Bigarren eskuko gauzak baditugu dendan, baina bigarren eskuko bizikletak, ez bigarren eskuko materiala. Baizik eta bigarren eskuko materiala. Eta material guztia bai bada bigarren eskuakoa, baina ez bigarren eskukoa. Bueno, Maider, feriaguna eta zuek ere lan talan. Bai, ate-atean dena eta ez dugu etxi beharko guk ere, ez? Bueno, beren itxura pixkat, bai. Hombre, lana igual ez dugu nahi bezain betiten, pues normalki gaur jendeak harpatzen du kanpoan gustokoa edo kustekoa, eta gero badakigu astelenian hemen gaudela berriz, eta horren zailtxago da, bai. Bueno, bertzenaz ere, igual kanpokoendako bai dela eskaparate ederra, ez, egun hau? Bai, nik uste dut bai ez, azkenean hemen goi erakutsi nahi diete kanpoko ekartzen duten generoa, eta bai, eskaparatea da. Eta, bueno, pues, dire bi egun, komertzianteak, bueno, pues, konten igual ez gara egongo, baina azkenean, pues, herriek behar du, orde, bueno, pues, guk ere ez dugu etxi behar, aukera bat mamar dieguta. Beti bada jendea, pues, lehenago adibidez bai bazen ohitura, baserriko jendea, bakarri josten zen igual ferietara eta beti bisitan tortzen ziren eta zerbait erosten zuten. Gaur egun ja tortzen diren noiz nahi, familiek eta biautuzte autuak eta errexago, baina, bueno, beti ere badugu jendea fijo tortzen dena gaurko egunekin, pues, igual, bai, baserretakoak ere bai, baina igual zonaldekoak ere bai, tortzen dira ferire eta itzaki horrekin bisita bat eta zerbait erosten badakute ongi. Bueno, gainera zuek ferietako gauz ohikoenak edo saltzen duzu, ez? Arropa, kuleruak... Bai. Normalean gaurko kanpoko eskaparatean badire, pantxikeko eskaparatean normalki egoten diren gauza honit. Horren, bueno, pues bada jendeak kalidadia bilatzen duena, pues normalki pues badire bat etortzen direnak edo saiatzen dira kanpoan erosten eta ona ematen baldin badie, pues normalki jendeak igual zenbait gauzetako respetatzen du gero bertako produktua erostea. Eta adibidez, pues aurrendako aurrei ere gaur nabaritzen da, aitetxe ama txiki badiela aurra unitz eta venga, jo estailu bet erosiko dugu eta unitz arrasta batzu saldutugu erranez, pues claro, pues kanpoko goi estailuek seidan hausten dire, pues venga, gazin pantxikera goititik hartzen dugu zerbait eta bueno, horren beti zerbait ere saltzen dugu, horren, pues gara soberak ejatu behar, ate-atean dugu dena, girua badugu, eta zerbait saltzen badugu aski kontent. Bueno, eta intziko gauzek ere saltzen duzue, horiek ere tirada ederra izango dute, ez? Bai, gauze da, normalki itziko temporada ia hasi edela, horren hori normalki prestatzen dire fitexago.
Eta, bueno, ahi gara, saiakera bat nahi dugu, bada gabezi bet badena baztaren ez da iziko arropik, eta saiakera bat ez dakit, mango diogu urte batzuko aukera, eta ez badu funtzionatzen, pues, usko da. Bueno, Maider, ongi saldu, Bai, mila esker nerea. Hoy nos están sacando fotos esta. ¿Qué hora estamos también? Hau izango zen, bezua, ibaria. Hemen hogeita bat, hemen aplikatu gara izango da. Bale. Eta proiektuaren hori hona da. ¿Tira comida? Me parece que no. ¿Es que ¿o qué robo? Compró uno. En el año 10. Empezaron la motosierra. Vamos a hacer un poco para la vueltica. Tenemos todo para pasar. Ale, arte. Igual urrengo txandako, biterretan zatu nahi, biterretan. Bada, Baztanberri auzo gaztean ostatu berri bat duzu. Koloretsua, freskoa, terraza eta guzti. 20 kasuela desberdin dituzko aukeran. Bokatak, sandwichak, hamburguesak, frituak, pintxo mota kuadrilla bat baita. Eramateko nahi izan ez gero, problemarik ez. 3 ostatua, betikoa, baina desberdina. Salda badago. Iruritan Elizondon Arkupe txokolategi goixotegia. Txokolatea lortzeko kakaoa prozesu luze batetik igarotzen da, jatorrizko kakao naturala erabiliz. Prozesua osorik egiten da Arkupe txokolategian. Bonboiak trufak urrakin egina txokolate almendrarekin, txokolate tabletak dira prozesu horren emaitza goxoenak.
Arkupe txokolategi gozotegian baitere pastelak, tartak, pasta kopilak, eginen karguak Iruritan edo Elizondon, bisita web orria. Almandozen Beola jatetxea. Beheko jangelan menua eta karta jateko aukera. Goiko solairuan ospakizun berezietarako jangela. Ezkontzak, jaunartzeak, bataioak, talden bazkari eta afareak. Kalitatezko sukaldaritza. Hau dena etxetik hurbil. Almandoz, Baztanen.